Piratxoak! Ezki kontu kontari. Hara, goxo aldago izar. Nire supergozokia da, 3 zapore ditu, marrubia, menda eta limoia. Munduko nena da! Izar, mese, emaiguzu bat, probatu nahi dugu. Bai, Izar, egun osoa daramagu bat eskatzen. Baina, nireak dira eta asko gustatzen zaizkit. Eta hau azkena zen. Azkena? Buah! Ezingo dugu dastatu marrubi, menda eta limoi 3 zaporeko supergozokirik? Ez! Ups! Partekatzen irakatsiko digun, kondaira bat kontatuko dizuet. Mate belarraren kondaira. Hau kondaira guarani bat da. Guara zer? Guarania. Guaraniak Hego Amerikako jatorrizko herriak dira. Denbora luzea daramate bertan bizitzen. Argentinan, Brasilen, Bolivian, Paraguayen eta Uruguayen. Paraguai eta Uruguai ze guai! Esan bezala, kondaira guarani hau aspaldi gertatu zen. Jasi, ilargi jainkosak oso gustuko zuen lurra. Hurbiletik ezagutu nahi zuen. Horregatik, egun batean lurrera jaitsi zen bere lagun Arai, Odei jainkosarekin. Emakume gazte gisa jaitsi ziren, eta oianean zehar ibili ziren. Zein zoragarria zen dena, zuhaitzak, loreak, animaliak, ibaiak, lurra. Ez zegoen 3 zaporeko supergozokirik marrubi, menda eta limoia? Ez, Izar, horrelakorik ez. Ze kaka. Jasi eta Arai liluratuta zeuden. Baina haiek jakin gabe, atzetik zuten jaguarete bat. Jaguare zer? Jaguarete, leoin nabarraren oso antzekoa da, baina handiagoa. Ez? Jaguaretea gero eta hurbilago zuten Jasik eta Araik. Gero eta hurbilago. Hurbilago! Ezin dut begiratu. Bapatean, jaguareteak atzapar zorrotzekin eraso egin zien. Baina neskak harrapatu aurretik, gezi bat ziztu bizian igaro zen bere ondotik. Eta izuturik, ihes egin zuen. Aupa! Eskerrak. Bai, eskerrak. Susto handi hartu dut. Eta nork jaurti zuen gezia? Gezia, ehiztari guarani zahar batek jaurti zuen. Ehiztari guaraniak neskak beldurrezilik zeudela ikusita bazkaltzera gonbidatu zituen. Bere emaztea eta bere alaba jarirekin. Txabola batean bizi ziren 3, oianaren erdian, bakar-bakarrik. Eta pozarren partekatu zuten haiekin etxean zuten janari bakarra. Mandioka gozo-gozoak. Ze itxura ona. Etxean zuten janari bakarra partekatu zuten? Bai, partekatzea oso garrantzitsua zen haientzat. Baina, orduan zer jan behar zuten hurrengo gunetan? Ez kezkatu, Izar. Familia guarania naturarekin harmonian bizi zen. Naturak bere elikagaiak eskaintzen zizkien, eta haiek behar zutena besterik ez zuten hartzen. Natura errespetatzen zuten, eta inoiz ez zitzaien ezer falta. Ala, mundiara! Ze ondo! Mandiokak partekatu ondoren,
Jasik eta Araik familiari eskerrak eman eta alde egin zuten. Baina zerura itzuli aurretik, Jasi ilargi jainkosak hazi magiko batzuk erein zituen familiaren txabolaren ondoan. Boala! Gero Jasi eta Arai hegan itzuli ziren zerura. Gauean, hazi magikoak hazten hasi ziren. Mundiala, hazi magikoak! Txokolatezko zuhaitzak izango dira. Edo jostailuak. Agian hiru zaporeko supergozokizko zuhaitzak dira. Marrubia, menda eta limoia. Elegoke gaizki, holan denok jangen itzake, eta ez izarrek bakarrik. Ui, egia da. Lasai egon nire txikitxok. Jarrai dezagun istorioarekin. Gauean, hazi magikoak etengabe hasi ziren. Eguna argitzean, familia guaraniak txabolatik irten eta zuhaitz bitxi batzuk aurkitu zituen. Hosto berde ilunak eta lore zuriak zituzten zuhaitzak. Boa, ze politak! Zuhaitzei begira zeudela, halako batean puntu distiratsu bat ikusi zuten zerutik jaisten. Zeote da, galdezka hasi ziren. Badakit! Nik ere bai. Puntu distiratsua lurrera iritsi zenean, konturatu ziren Jasi zela. Aurreko egunean bazkaltzera gonbidatu zituzten neska gazteetako bat. Jasi naiz, ilargi jainkosa, esan zien. Gurekin hain eskuzabalak izateagatik, zuhaitz hauek oparitzen dizkizuet eskerrak emateko. Mate belarreko zuhaitzak dira, guaranieraz kaa deitzen dira. Oso bereziak dira. Haien ostoekin infusio magiko bat prestatu dezakegulako. Matea. Guau, infusio magikoa, mundiala! Baina nola izango da magikoa, ez du zentzurik. Orain jakingo dugu. Bai, magia mundiala da! Jasik, infusio magiko hori nola prestatu erakutsi zien. Ondoren, suaren inguruan eseri eta familia guaraniak munduko lehen matea hartu zuen ilargi jainkosarekin. Denek partekatu zuten mate bera, eta matea elkarri pasatzen zioten bitartean, mateak bere magia egin zuen. Apurka-apurka guztien bihotzak elkartu ziren, eta haien adiskidetasuna indartu egin zen. Matea partekatzean magia egin zuten eta haien adiskidetasuna indartu egin zen. Hala, ze ona! Hoixe? Baina ez hori bakarrik. Ilargi jainkosak mezu garrantzitsua zuen Jarirentzat, guarani ehiztariaren alabarentzat. Honela esan zion. Jari, betiko biziko zara, eta mate belarraren jabea eta babeslea izango zara. Horrela Jari, Jari bihurtu zen. Hau da, mate belarraren jainkosa. Harrezkero, mate belar landareak zaintzen eta babesten ditu. Guaka! Wala! Matea hartzea tradizio guarania da, eta oraindik bizirik mantentzen da. Mateari esker, gure bihotzak elkartu eta gure adiskidetasuna indartzen da. Ai, ze polita! Orain ulertzen dut, daukaguna partekatzen dugunean magia egiten dugu eta gure adiskidetasuna indartu egiten da. Bai, oraindik marrubi menda eta limoi 3 zaporeko supergozoki bat daukat, eta zuekin partekatu nahi dut. Bai, apa izar! Mil esker Izar, oso harro nago zutaz, eta zuetaz guztietaz. Eta orain, nire txikitxok, ohera joateko ordua iritsi da.
Ondo loin. Ondo loin. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta tera dadila gukapiko basoan. Hurrengora arte, laguntxok!